Kaixo neskak eta mutilak. Gaur ikusiko dugu teknika hau. Nola irabazi partida erreginaz, erregearen laguntzaz noski. Gogoratzen duzue teknika? Erraza, baina batzuk nazten duzue, bai? Ordena oso garrantzitsua da. Lehenengo eta behin zer egin behar dugu. Kasu honetan, beltzak gara. Hurbildu behar dugu erregina. Zertarako? Mozteko errege zuria kasu honetan. Mugimendu zuzena da, hau, erregina hemen, zergatik. Orain erregea izkarrapatuta dago. Bai? Taula erdia baino gehiago kontrolatzen dugu erreginaz. Mugitu behar du errege zuriak eta orain beste mugimendu bat. Momentuz errege beltza ahaztu, mesedez. Erreginaz izkinean jartzeko errege zuriari, zein da? Datorren mugimendua da, hau, bai? Erregina, erregearen ele gizan, bai, kokatzen da, eta poliki izkina batean geratuko da errege zuria, baina kontuz, zergatik, izkina batean baina itota saiestu behar duzue, gogoratzen duzue? Ikusiko dugu. Momentuz, erregearen txanda da, beste urrat txiki bat, bai? Harrapatuta dago, jadanik erregea, bai? Errege zuriak zein mugimendu dauka? Mugimendu bakarra da, hau. Eta orain, adi egon mesedez, kontuz! Zergatik, gure txanda da. Eta hurbiltzen badugu erregina zer da hau? Itota. Erdi puntu bana, berdinketa. Eta benetan hori nahi duzue? Erregina bateko bantaiaz nahi duzue itota? Berdinketa? Ez, garaipena. Orduan, mugimendu hau guztiz debekatuta. Lehenengo urratsa eginda dago, bai? Errege zuria izkina batean dago harrapatuta da. Ilauki besterik ez dauka. Orain bigarren fasea, bigarren urratsa. Gure erregea hurbildu behar dugu, bai? Orduan, momentuz, poliki, urrats bat. Errege zuria, mugimendu bat, besterik ez dauka. Beste urrats bat, erregearekin. Errege zuria, mugimendu bakarra. Beste urrats bat, gure erregeaz. Hau da mugimendu behartuta dago. Beste urrats bat. Beste urrats bat. Hau da mugimendu bakarra. Eta bigarren fasea, bigarren zatia eginda dago, bai? Erregea eta erregina nola daude? Hurbil, bai? Prest daude xake mate egiteko? Bai. Nola egingo duzue? Egoera honetan, posizio honetan, mate izeneko txintxeta. Mate txintxeta, nola egingo duzue? Pentsa ezazue. Nola egingo dugu xake mate txintxeta? Beltzaren txanda da. Hurbilduko dugu erregina jezazpiko laukira. Eta zergatik dau xake mate? Errege zuria arriskuan dago? Noski. Eta erregina beltza babestuta dago? Bai, erregeaz. Eta hau da, mate txintxeta, xake mate. Partida amaitu da. Baina gogora ezazue, mesedez, oso garrantzitsua da. Zatiak bete behar duzue, bestela itota. Itota eta beste gauza gerta dezaket. Kasu honetan, berriro, lehenengo urratsa da, erregea, erregina, hurbiltzea, bai? Erregina. Poliki, erregina. Eta gogora ezazue mesedez, mugimendu hau guztiz debekatuta dagoela. Gogora ezazue mesedez. Eta lehenengo fasea badago eginda, bigarren fasea hurbildu behar dugu errege beltza, bai? Hau ez. Orduan errege beltza. Errege beltza, hurbil ezazue mesedez.
Zuriak mugimendu bat besterik ez dauka. Hurbilduko dugu errege beltzak eta hirugarren eta azken fasea zer den? Mate txintxeta. Hurbilduko dugu erregina eta kasu honetan mate txintxeta. Bai? 3 zati daude, ezagunak dira, baina ordena oso garrantzitsua da. Eta orain beste gauza guztiz desberdina ikasiko dugu. Partida ospetsu bat, bai, ikusiko duzue nirekin. Eta hori lortzeko bagoaz. Partida. Pasaden mendeko partida bat da, bai? Londresen jolastu zuten jokalariek, bai? Oso ospetsua da zuria, baina izenak ez dira oso garrantzitsuak. Eta Londresen jolastu zuten Londres da Erresuma Batuko hiriburua, bai? Oso ezaguna. Lehenengo mugimenduak, arinak, bai? Dira oso garrantzitsuak, irekia oso bitxia da. Momentuz, aldaketa. Eta lehenengo galderatxo. Kasu honetan, zurien txanda da. Ze pieza dago arriskuan, pentsa ezazue. Ze pieza zuria dago arriskuan. Ugara kasu honetan zuriak, bai? Ugara zuriak eta, irabazleak, noski, baina momentu, ze pieza dago arriskuan. Zaldi zuria, bai? Eta, noski, alda dezakegu, baina partidan, bai, Lasker, jokalaria, Laskerrek egin zuen hau. Zein da hau, zer mugimendu mota da hau. Hoi da iltxaketa, bai? Iltxatuta dago zaldi beltza. Iltxatuta dago. Zergatik dago iltxatuta? Zaldia, beste zaldiari jango balu, beltza dauka erregina arriskuan. Hori saiesteko, alfila ezazpi, aldaketa bat, bai? Berreskuratzeko, hartu zuen alfilaz, beltzak, eta orain, zaldia, bai? Gogoratzen duzue, garapena oso garrantzitsua da sakean, bai? Erabili behar dugu piezak errok egitea eta bar. Beltzaren kasuan, garatzeko alfila, bai? Alfila, etxean dagoen alfila, horreratu zuen behoia, urratxe bat. Eta zuriak berriz egin zuen hau, alfila de 3. Alfila bezazpi, izeneko mugimendu hau da fiancheto, italiar bat, fiancheto. Zaldia ebost eta erroke laburra. Erroke motxa egin zuen beltzak. Momentuz partida arrunta, bai? Baina adiegon. Datorren mugimendua oso agresiboa da, bai? Erregina H5. Eta zergatik. Mehatxua ikusi duzue? Beltzaren txanda da. Baina zuriaren txanda izango balitz, zer egingo duzue? Pentsa ezazue. Behar baduzue, jar ezazue pausa, bai? Aurkitzeko beto mugimendua. Kasu honetan, beltzaren txanda da, baina zuria zer egingo duzue? Zuriaren txanda izango balitz, zer egingo duzue? Demagun mugimendu hau, ez dauka zentsurik, eta egingo dugu hau, bai? Sake, eta gero, egingo dugu sake mate, erreginaz, bai? Erregina babestuta dago alfilaz. Baina partidan, beltzaren txanda da, eta babesteko H6ko peoia egin zuen erregina E6. Zergatik dago orain
H7ko peoia babestuta. Ba, gauza berdina egingo bagenu, orain erregina beltza babesten ari da ilaran H7ko peoia. Bai? Hau ez da izango xake mate erregina babesten ari delako. Baina, mugimendu hau egin ondoren, orain zuriak dauka kombinazio bikain bat. Baina bikain hori ez da egokia, miragarri bat. Orain zuriak egingo du xake mate 8 mugimenduetan. Eta historian zehar da mate ospetsuena, oso ezaguna da mate hau, bai? Eta gogora ezazue, non dagoen orain errege beltza. Bidaia luzea egingo duelako. Adi egon. Zurien txanda da. Zer egingo duzue? Zurien txanda. Erregina sakrifikatu behar duzue. Erregina jango du H7ko peoia, xake. Zorakeri hutsa ematen du hau, bai? Baina, erregina jan ondoren, xake. Bikoitza, bai? Zaldiarekin eta alfilaz. Hau da, mugimendu bakarra. Tira, beste mugimendu bat dago, baina izango litzateke xake mate. Orduan, hori saihesteko aurrerantz. Xake, zaldiaz. Hau da mugimendu bakarra. H4, xake. Zaldiak, elkarrenganako babestuta daude. Orduan, eta peoia, janezina da, dorreaz babestuta dagoelako. Mugimendu bakarra. Xake. Hau da mugimendu bakarra. Xake alfilaz. Hau da lauki bakarra. Xake dorrez. Eta dorrea babestuta dago zaldiaz. Eta peoiak babestuta daude. Zein da mugimendu bakarra. Hau. Eta partida amaitzeko erroke luzea, xake eta mate. Eta hau izan da benetako partida bat, ez da asmakizun bat, Marabila hutsa izan da. Gogoratzen duzuen non dagoen errege beltza? Mate hau lortzeko miragarria izan da, bai? Gogora ezazue. Kasu honetan ez, hau da mugimendua. Zaraz. Jake. Eta orain, beste jake, beste jake, jake, alfilaz, dorrez, eta amaitzeko xake eta mate. Bikaina, bai? Bai, bueno, datorren ikasgaian ikusiko dugu, eta zaindu zaitezte guztiok. Agur, mutilok eta neskak.